Kaixo mutilak, iritsi gara lehenengo entrenamenduaren azken atalera, bosgarren atalera. Bosgarren atal honek proposatzen diguna da KM bat kontaktorea aktibatzea S1, S2 eta S3 irutako edozeinekin, bai? Eta berriro desaktibatzea S0 batekin. Orduan, oraingoan aktibatzeko aukera izan behar dugu S1, S2 edo S3rekin, edo zeinenekin. Eta aldiz geratu S0 sakatzaile batekin bakarrik. Bueno, hau nola egingo genuke Kadesimon, ikustagun. Bueno, zirkuito hau, esan bezala, gordeko dugu berriro, ahaztu gabe, dagokion izenarekin, gogoratu orain bosgarren atalean gaudela, bai? Eta izen horrekin gordetzen badugu, gero txostena egiteko hori izango ditugu eskema guztiak. Bueno, ariketa hau egiteko esan digute S0 bakar bat usteko. Orduan, beste biak kendu